Aupa, gaizo, bueno, bideo honetan urrengo ariketa batziko dugu. Zenbat mol atomo daude 8,5 bider 10^45 burdina atomo dituen burdin zati batean? Hau da, esaten digute, daukagula burdin zatitxo bat, bai? Eta esaten digute, burdin zatitxo horretan zenbat atomo ditugun pilo bat. 8,5 bider 10^45 atomo. Eta galdera da, ea hemen zenbat mol ditugun. Bale, ariketa hau ebazteko gogoan izan behar dugun ia gauza bakarra da urrengoa. Mol bat, zelan definitzen da, mol bat izango da Avogadroren zenbaki, hau da 6,02 bider 10^43 partikula dituen zatitxo bat. Hau da, nik eraikitzen baldin badut burdin zati bat, bai? Burdin zati bat, eta burdin zati horretan jartzen baldin baditut 6,02 bider 10^43 atomo, orduan badakit, hemen daukadena izango dela mol bat. Kasunetan, beste modu batera egiten duguten galdera. Esaten digute, badakigula dauzkagula hau atomo guztiak eta zenbat mol izango diren. Hiruko erregela erabiliz oso erraz lortuko dugu. Hau da, gu baldin badakigu mol batean egongo direla 6,02 bider 10^43 atomo burdin, kasuretan burdinarekin gauderako, baina beste elementu bat izango baldin bazen, zenbakia berdin izango zen, gure galdera da, zenbat mol izango ditugun, baina esaten digute zenbat atomo dauden. 8,5 bider 10^45 atomo burdin izango ditugu. Bueno, lehenengo gauza iruko erreala ingo dugu bekarrik, eh? Lehenengo gauza erreperatzeko, hau baldin badira atomo mol bat, hemen ikusten dugu 10^45, 10^43, baina handiagoa da, ezta? Honek adierazten diguna izango da, emaitza izan behar duela mol bat baina handiagoa, hau da, mol bat baldin badira atomo kopuru hauek eta kopuru hori baina handiago baldin badira euskagu, izango dugu mol bat baino gehiago, ezta? Bale, ba, orduan hori lortzeko, ba, isa, etxezaguna, izango zen gurutz hau bider hau, zati hau idazten dut, bat bider, baina bat hori ez baldin mozua jartzen ez da gara zori, 8,5 bider 10^45 zati 6,02 bider 10^43. Nik horrelako gauza ditudanean egiten duena da alde batetik zenbakiak, hau da, 8,5 zati 6,02 egiten dut, bider, eta beste alde batetik, 10^45, 10^45, zati 10^43. Egiten baldin mauzue kalkulagailuarekin, lehenengo ematen du 1,41, eta bestea da 10^2, ez da, azkenean, 45 zati 43, 25 bi geratzen da. Eta hau izango zen, lortu dugun izango da, dauzkagu mol kopurua, 1,41, bider 10^2, edo baita ere, 141 mol. Nik horrela adieraziko dut, eta maitza, mol kopurua denez, jartzen dugu, N, F, eta hau izango zen, gure ariketaren emaitza.